pandemiak zaintzen krisia azaleratu duela esaten da. Nola ulertzen duzue krisi hori? Nik esango nuke aspaldi azaleratu zela zaintza krisia, baina nolabait pandemiak bai areagotu egin duela, ez? Baina generamatzen urteak feminismoetatik esaten, bizi garela gizarte batean, non aberastasuna metatzea den helbururik gorenena, nolabait, edo helburu nagusiena, eta ez aldiz bizitzak sustengatzea, ez? Eta nolabait pandemiak hori are modu ageriagoan ikustarazi du, ez? Ikusi da nola zaintza behar beharrezkoa den, baina egun eremu feminizatu eta prekario bat den, eta ez dauka balio horik, ez sozialik, ez politikorik, ez ekonomikorik gure jendartean, ez? Eta nik uste hori oso agerian geratu dela. Bai, nik ere pixka bat Marinak planteatuen ildotik oso garbiak adentzat pandemiak agian areagotu egin duela, baina ez azaleratu ja atzetikan batipat mugimendu feministak behin eta berriz aldarrikatzen zuen zerbait izaten ari dela. Bestela gogoratu besterik ez dakagu duela 3 urte, martxoak 8ko egunean nola greba feminista, zaintzen greba feminista baten deialdia zen martxoak 8ko leloa, ezta? Osea, gehia berez dea gaia, maigaten ipinita zegoen, jendartean ipinita zegoen. Agian, pandemiak egin duena da, areagotu oraindik, baina ez dela gai berri bat. Hau da, ja urtea damakizkigu, eta kasu zehatza gaude, ez dakit, buratzen zait, Gipuzkoa mailan adibidez, erresidentzien inguruko grebak, zaindarien grebak, lan feminizatu, prekarizatu eta bar, eta nik uste dut, bueno, honek jarri duena da, pandemia jarri duena da, pixkan mai gainen gehiago areagotu egin duelako zentzen egoera hau, ja krisiat aurretik zetorren. Ikuspegi feminista batetik zaintzen berrantolaketa soziala aldarrikatzen da. Zertaz ari gara? Zer suposatzen du? Bueno, iruditzen zait azkenean gakoetako bat izan daitekeela zaintzak ulertzea zentzu zabal baten. Zoritxarrez oraindik gure jendartean ikusten zaintzetaz hitz egiten dugunen bakarrikan zentratzen garela nolabait semala dituztenengan edo menpeko pertsona dazkatenengan, baina ikusten zaintzak zentzu zabal baten ulertu behar degula eta horra dibidez, ekonomia feminizatik eta bar, egiten ari diren lanketa aldarrikapenak eta bar hori presente duki behar degula. Azkenean oso presente duki behar dugu pertsona orok behar ditugula zaintzak. Gure eguneroko dosena, gure bizitza egin alizateko. Ez da bakarrikan semela bak eduki edo menpeko pertsonak edukitzea. Orduan, zentzu zabal hori kontutan edukitzea eta gero, zaintzak gaur egun nola dauden kudeatuta, eta lehen berriz ere Marinak aipatutako hori eusten diot, nola azkenean erabat feminizatua den, prekarizatua den lan bat, inongo onarpen sozial, ekonomiko, eta bar, eduki gabe, baina ikusten hor jarri behar degula, pixka bat ikuspegia, ez da? Ez dugu ez errasmatu behar, ja urteak dira, aldarrikapen hauek mai gainen daudela, eta nik uste bide hori eutsi behar diogula, dudik gabe. Zaintzari buruz hitz egiten dugunean, ulertu behar dugula, hori ez, elkarmenpeko garela, ez? Ez dela, osea, orain arte, ez dakit, ez zigaren jendartean, ez? Esan digu, pertsona guztiak autonoma garela, eta gainean lan merkatuaren bitartez, ez? Autonomia hori lortuko dugula, baina hori mito bat da, ez? Guztiok behar ditugu zaintza horiek, gure bizitzaren eremu ezberdinetan, eta beti, ez? Eta hori nolabait gure izaeraren erdigunean dago, ez? Bizigaren jendarte honetan da sistema ekonomiko honetan ematen du pertsona batzuek ez dutela baliorik, lan merkatuan ez dutelako ekarpenik egiten edo, ez? Eta nolabait ezabatzen dira, baina azkenean elkarmenpekotasun hori da geure ez dakit izaera edo sagu geu garena, ez? Hori alde batetik eta gero beste alde batetik baita ere ekologikoki, ez, edo ekomenpekoak ere bai bagarela, ez, eta nik uste hori ez azken eztabaidetan, azken urteetan hori ere mai gaineratu nahi izan dela, ez, zaintza ulertzeko hori ez Mikelek esaten zuen moduan modu zabalago batean
eta ez bakarrik pertsona jartzen erdigunean, baizik eta bizitza, ez? Horregatik esaten dugu ere bizitza. Eta bueno, ba, gaur egun daukaguna da sistema bat non hori, ez? Nahi duen kapitala metatu, aberastasuna metatu, eta horretarako ba, bai bizitza bera suntzitzen du, ez? Nola baite ba, natura suntzitzen duelako, natur baliabide suntzitzen dituelako, baina baita ere ba, pertsona batzuk zapaltzen dituelako, ez? Eta gainera zaintzaren eremuan lanean ari diren pertsona horiek, ba, ba nolabait ari dira kubritzen ba, gizarteak baliori jartzen ez dituen, osea, jendarte honetan zaintzak ez daukate baliorik, eta beraz horrek esan nahi du, nolabait gizartearen eremurik, ba ez dakit, ez? Azpian kokatzen direnak, bazterretan dauden subjektuak dira, zaintza lanak burutzen dituztenak, ez? Bai generoari dagokionez, jatorriari dagokionez, arrazari dagokionez, ez? Eta hori da daukaguna, eta hori aldatu behar duguna. Bai, azkenean, zaintza globaletaz hitz egiten ari gara. Nik uste dut hor, aipatu duanen zaintzak zentzu zabal baten ulertzeak dela pixkat hil horretatik jarraitzea, ez da? Dena erlazionatuta dago, gero eta mundu globalizatu honetan, jakin badakigu gure jendartean zeinek zaintzen duen, eta normalia izaten dira, herrialde txirotutako emakumeak egite dituzte horrelako zaintzak, migrazioa tarten sartuta, eta bueno, guzti horrek azkenean nolabaiteko elkar bueno, interseksionalitateak aipatzen digun gaia sartzen zaigu buru belarri, ezta? Eta hori da azken finean zaintzak zentzu zabal batean ulertzea. Joera izaten dugulako azkenean zoritxarrez oraindik batzutan nolabaiteko departamentu estankoak sortzea, non badirudin hemen gertatzen denak ez dakala eraginik, ez dakala plaziorik beste herrialde batzutan gertatzen denarekin. Eta hori ikuspegi zabal hori edukitzeak nik uste dut aukerak ematen digula pixka bat errora joateko eta zer dagoen zaintzekin zer ikusia duen arazo larri honetan ze erroa euskagun horazpian izkutatuta. Zaintzen inguruan ari garela, denbora agertzen da azterketa aldagai gisa. Zer ikusteko du denborak genero desberdinkeriarekin? Bueno, ba, nik esango nuke zer ikusi zuzena daukala lehen komentatu dugune guztiarekin, ez? Azken finean, gaurko jendartean zaintza, ba hori ez, banatzen da, edo lana, ez? Sexuaren araberako lan banaketa, ez? Esaten den hori, horrek nolabait markatzen du lanen banaketa, ez? Hau da, feminitatearen eta maskulinitatearen eraikuntza horretan zehazten da, ba hori, ez? Emakume kategoriaren barruan dauden subjektua direla zaintza lanak aurrera eraman behar dituztenak, ez? Eta gainera egun, hau aspalditik gertatzen den zerbait da, baina egun baita ere sustatzen da ba, emakumeek ere ba, parte hartzea lan merkatuan, ez? Osa, politika daude hori sustatzeko, baina politika horiek aldi berean sexuaren araberako lan banaketa hori ez dute zalantzan jartzen, ez? Eta gertatzen ari dena da, ba gaur egun bi lanaldi edo dena delakoa sustatu direla politikak emakumeek lan merkatuan parte har dezaten nolabait, ez? Baina ez da zalantzan jarri sexuaren araberako lan banaketa. Hau da, gizarteak oraindik ulertzen du ba, etxe guztietan dagoela 24 orduz emakume bat, ez? Prestutasun osoarekin bere ingurukoak zaintzeko. Baina aldi berean lan merkatuan ere egon behar du, ez? Eta horrek eragiten du emakumeek lan karga handiagoa asumitu behar izatea eguneroko bizitzan, eta horrek eragiten du, ez daukatela aukerarik beste gauza batzuetan aritu alizateko, ez? Nolabait, denboraren ikuspegitik ere, emakumeak pobre dira, ez? Osea, nolabait, pobreziaren feminizazioa ere ikuspegi horretatik aztertu dezakegu, ez? Eta ze aukera dituzten, bueno, ikusten da, ez? Inkestetan edo beste aholako azterketak egiten baditugu, aisialdirako denbora gutxiago dutela, ez? Edo parte hartze soziopolitikorako aukera gutxiago dituztela, baita ere, ez daukatelako denbora materialik, nola baita, ez? Hortarako, eta orduan zentzu horretan, nik uste, denboraren aferak
baduela zer ikusi handia, ez? Ba esaten ari garen guzti honekin. Bai, uste denbora klabea dela, ezta? Denboraren azterketa eta aipatutako guzti horri nolabaiteko demostratzen duen guzti horri badazkagu denbora neurtzen duten inkestak, une oro ateratzen direnak, bai emakundek, duala astebete o aste honetan ez ondako ratzen uste Eustatekeak atera duen beste ikerketa bat, ezagin Nafarroako Emakumeen Institutuak ateratakoa, nazioarte mailan eta bar eta bar. Inkesta pila daude eta azkenean nolabait datu horiek, estatistika horiek adierazten digutena da zein dan egun argazkia zeintzen inguruan eta zeinek zeintzen duen eta ze egoeratan eta bar eta bar, ezta? Ta gero ze ondorio dazkan guzti horrek. Burura datorkit justo azkeneko Eustatek ateratako datu hauetan adibidez, zaintzekin erlazionatuta hor hartzen ziren ume zaintzak, etxeko lanak eta etxetik kanpo egiten diren beste lan mota batzuk zaintzekin erlazionatuta, pues erosketak, medikura eraman, ez dakit zerbait ezer, eta azkenen bataz beste gutxi gorabehera oraindik 2021 urtean Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat ateratzen zegoen datua nahiko lazgarria da. Bi ordu eta terdi ia emakumeek egunean bi ordu terdi gehiago sartzen dituzte zaintzekin erlazionatutako lanetan eta gero horraztertu beharko litzake gaina ze balditzetan eta imaginatu ezazu zer suposatzen duen egunero bi ordu koma bost ordu gehiago sartzea urte baten zenbat ordu ateratzen zaizkigun. Eta, klaro, ez da bakarrikan ordu kontua, ez da kantitate kontua, da kantitate horren ere nolabaiteko ze egoera ez da ematen diren zaintza egoera hauek, zaintza lan hauek, ez da? Zaintza ardura hauek. Orduan, klaro, honek ematen dugu nolabaiteko ikuspegi oso zehatza, nolabait esateko, zein den gaur egun oraindik dagoen egoera, eta bat ipat emakumeek pairatzen duten egoera zaintzen inguruan. Bai, eta nik baita ere erlazionatuko nuke, ez? Azkenean, ba, jendartean nolabait, ez denbora ulertzen badugu, ba, erloju denbora izango balitz bezala, ez gaur egun daukagune ba, denbora neurtzeko modua, azkenean erloju denbora hori oso lotuta dago produkzioarekin, industriarekin, ez? Industrializazio prozesuarekin batera nolabait indarrean jarri zelako erloju denbora hori, ez? Baina talkan sartzen da zaintza lanekin eta zaintzaren denborekin, ez? Beste logika bat dauka guztiz, ez? Dauka zer ikusia, ba, erritmo biologikoekin, erritmo fisiologikoekin, eta orduan, ez, askotan ere merkantilizatzen direnean zaintza lanak, oso zaila da, nolabait ez, saiatzen delako, ba, egoitzetan esaterako, ez, edo bestelako eremu batzuetan, saiatzen da, logika produktibista batetik, ez, denbora horiek esartzen, eta ba hori etengabean talkan dago bai langileen ikuspegitik, ez daukatelako denborarik benetan, ba zaintza badelako ez bakarrik hori denbora kantitatea baizik eta bada ere kalitatea, bada beste pertsonarekin egotea, konpainatzea, entzutea, ez badauka ere eremu emozional bat, ez daukana ba hori oso zaila daela, ez dirutan edo denboretan hori neurtzea, ez? Eta askotan balako eremuetan ba hori aldarrikatzen dela, ez? Beste logika bat behar dela lan hauek antolatzeko, ez? Eta ez denbora eta produkzioaren logikatik ze kontrajarriak dira erabat, ez? Eta bueno, ba ikuspegi hortatik nik uste ere aldaketa hortik joan behar dela, ez? Nolabait erloju denbora horrek zentralitatea edo erdigunetik, ez, ba, kendu behar dugula. Egoera honi aurre egiteko zer eskatu behar genieke gizonei, eta erakunde publikoei, eta enpresei? Uste dator, eta gainean ere lanarekin, eta nire militantzarekin zer ikusia duen arlo bat gizonekin lan egitea berdintasunaren inguruan adibidez, pues, kontzientziaren gaia klabe izango da, arduraren gaia klabe izango da, empatiaren gaia klabe izango da eta bati bat implikazioaren gaiaren klabe izango da. Claro, horrela esan da oso erres dirudi, baina zaitasunak hor dazkagu gure egunerokotasunen, oraindik non gizonok orokorren gure jendartean ez dugulako lotzen zaintzak gure ardurak ere badirela eta gure ardura ere badala. Bai, claro, guzti hau, bai, kontzientzia, ardura, empatia eta implikazio hauek lantzeak suposatzen du besteak beste gero beste gai potolo batzuk, harri gogor batzuk lantzea. Besteak beste, adibidez, privilegioen gaia, besteak beste, botere harremanen gaia,
beste bat, beste produkzioaren gaia, bai, Marina komentatu duen bezala ezta, azkenean nola dagoen antolatuta gure jendartea, gure sistema ekonomiko zein dan, nola dagoen antolatuta, eta hor gizonen papera zein dan, bueno, nik uste dut horrek garrantzia dakar, ezta, azken finean, bai maskulinotasunak ulertzeko orduan, gizontasuna zer den ulertzeko orduan, feminitateak zer diren ulertzeko orduan, gako hauek horre, gomberko dut eta landu egin berko dira. Ari gara, pixkanaka, baina horren ikan erronka oso luzea dakagu, bide luzea dago egiteke. Bestalde, bai erakunde publiko eta enpresekin erlazionatuta, oso horre, dazkagun erronkak kristonak dira, oso erronka potenteak, ez da. Hasita produkziotik, beretik, non sistema produktibo hau guztiz goti bera eraldatu beharra dagoen, eta ez da zerbait berria eskaera hau, ekonomia feministatikan aspaldia dibidean, gai balantzen da, osea, aspaldi lantzen ari diren gai bada, eta oraindik apenas ezer gutxi egin da. Nik uste dut gakoetako bat izan daitekeela, bai erakunde publiko, bai enpresek eta bat, zaintzeak errekonozitzea. Hori izango ditzakela lehenengo pauso oso potente bat, ezta? Bentsatu onartzea zer diren zaintzeak eta zerk eta nola eragiten duen inkluso bai erakunde publikoei eta baita ere enpresei berei, ezta? Azkenean, zaintzak egiten duztenei, dazkaten egoera kontutan egitea, utziko baliote zaintza lan horiek egiteari, ez enpresak eta ez erakunde publikoak ez lukete funtzionatuko gaur egun funtzionatzen duten bezala. Hortik hasita nik uste dut zaintzen errekonozimendu hori egin beharra da gora. Eta ez modu jakin batean, bezik eta lehen aipatzen genuen bezala, modu zabal batean oinarritu behar ditugula zaintzak. Hau da, zaintzaren ikuspegi hori aldatu beharra da gora. Eta hor berriz ere, aipu egiten diot, ba, aspaldian baliatzen emakume feministei entzun, jaramonin, kontutan uki, aintzat hartu, eta bar, eta bar. Moduak asko daude, erronkak asko dira, eta nik uste dut esparru ezberdinetatikan landu beharreko zerbait dela. Hau ez da ekintza puntual bat, hau da ez da estrategia puntual bat, baizik eta estrategia orokor bat, eta hor gero bakoitzak duen ahalmenen inguruan hor lanketak egin beharko dira, hau aldatzeko asmoa balin badakagu behintzat. Bai? Hor, bueno, pos, hor gabiltzaren dikan buru belarri erronka hauekin, eta erronkak asko dira. Agian, ba, bueno, gehituko nuke, ez, eta pandemiaren testuinguruan gaudela ba, aintzat hartuz, nik uste oso argi geratu dela, ba, gaur egun daukagun zaintza sistemak ez duela funtzionatzen, ez, nik uste oso, ez dakit, oso agerian geratu dela hori, ez, eta orain arte modu, ba, ez dakit, ez, eskutu batean edo, ez dakit nola esan, ez, bai, oso agerian geratu dela, ba, esaterako nagusien egoitzen zera guztia, ez? Edo nola ditugun ba, gure nagusiak baita ere zaintzen, ez? Pisuetan, nun zera, ez? Dagoenean pertsona bat 24 orduz norbait zaintzen eta pandemia baita ere zer gertatu den, nola jokatu den kasu hoietan, ez? Bueno, ez dakit, bidegabetasuna edo bidegabekeria oso argia izan dela eta ikusi da oso garbi badaukagun zaintza antolatzeko zaintza modua ba ez dela justua eta aldatu beharra dagoela, ez? Eta hemen bide ezberdinak egon daitezke eta bide bat eta nik uste nahiko azpimarratzen ari dena eta niretzako oso arriskutsua da da familia berriro indartzea. Ez? Eta berriro familia goraipatzea eta esatea pertsonak oso ondo daudela zainduta beraien etxeetan eta hori da behar duguna eta honek suposatuko du berriro ere emakumeen bizkar jartzea lan guzti hauek eta oso arriskutsua da eta uste dut hau asko azpimarratzen dela eta hori, ez? Ba, tentuz, jarraitu beharko dugula, ez, oso ondo, nik uste bez, jarraitu beharko dugula salatzen eta kritikatzen hori ezin dela izan bidea, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, ba, oso agerian geratu da, ez, dela sistema bat, nun negozioa sartu den, barruraino, ez, eta gaur egun, ba, zaintzaren eremua ere negozio egiteko hobia, edo, ez, bai, merkatu hobia bilakatu da, eta claro, azkenean, ez? Zuk bilatzen duzunean dena, zuk bilatzen baduzu
negozio egitea eta beraztasuna metatzea eta ez beste helburu batzuk, ez? Ba, klaro, orduan, ba, guztiz, ba, talkan egongo da, ez, ba, zaintza onarekin, nola baitez, edo zaintza benetan duintasunarekin, eta bai langileena, bai bertan bizi diren pertsonena, ez, eta nik uste dut hau pandemiarekin oso modu argian ikusi dela, oso larria dela, eta bueno, ba, beste sistema bat erantz joan behar garela, birpentsatu beharko dugula, hau prozesu luzea izango da, baina bueno, oza, behar dela mundu guztiaren implikazioa, ontan, eta nik uste, ba, hori, ez, pausuak eman behar direla beste sistema bat eraikitzeko, niretzako bai izan behar du sistema ba, publiko bat, ez, ba, mundu guztiarentzako izango dena, baina baita ere klabe komunitario batzuetan, nun, ez, ba, komunitatearen implikatu egongo den, gertutasuna bilatuko den, ez dakit, ez, horizontaltasuna ere bai, bueno, ez dakit, baina argi daukat, ez, gaur egun daukaguna, ba ez daigula balio, argi geratu dela, eta bueno, pues, joan beharko garela hori aldatzen. Nik gehituko nuke, pixka bat, ildo horretatik jarraitu azere, azkenean, gakoetako bat ere izan daitekeela azkenen, zaintzaren ikuspegi zabal hori kontutan ekitea zaintzak gure gizarteko, gure jendarteko arlo guztiak zeharkatzen ditula. Eta austea lotura zuzen horrekin zaintzak eta familia, ezta? Piska bat, Marinako nahi komentatzen zuena. Azkenean hori baino asko zeregiago delako zaintzak. Barriz diot, azkenean gure jendarteko esparru guztiak zeharkatzen dituen zerbait delako. Eta nik uste dut hori presente ukita, bueno, pues ja, hori aurrera pauso bat izango litzakela, horrek albidetzen digulako nolabait beste ikuspegi orokor handiago bat ukitzea, eta beste estrategia mota batzuk ere martxan jarri izatea, ekintza jakin batzukin, eta bar, arlo ezberdinetan, eta bakoitzak, bueno, bakoitza, arlo bakoitzean hartu beharreko erabakiak. Baina ikuspegi global eta zabal horrekin. Bukatzeko, zein da zabaldu nahi duzu mezua? Nik bakarrik igual azpimarratuko nuke, ba hori ez, esan dugula aldaketan handiak behar direla, baina bueno, aldi berean uste dut aukerak daudela aldaketa horiek gauzatzeko, bidean gaudela, ez dakit ez, ba hori aurrek urtetako grebek oso agerian utzi dute, edo bueno, ikusi da, ez, zenolako indarra dagoen ere bai eraldaketa bultzatzeko, ez bakarrik hori, ez dakit pentsionistak ere hor daude martxan eta hori aldarrikatzen, goitzetako langileak ere daude borrokan beraien lanbaldintzak hobetzeko, egoitzetako senideak ere bai, ez, edo bertan bizi direnen senideak ere ari dira mobilizatzen, etxeko langileak ere bai, bueno, ez, uste dut badaukagula, ez, badaudela aukerak eta bueno, ba gaudela bidean eta posible izango dela, ez? Ba aldaketa horiek norabidetzea, ez? Osea, zentzu horretan baikorra naizela eta uste dut ba mezu holako, ez, gauden testuinguru ezkor honetan, ez, askotan ba bueno, beharrezkoa dela ere pentsatzea, ba hori posible dela gauzak aldatzea, ez direla beti horrela izan eta ez direla beti horrela izango eta bueno, horretan jarri behar ditugula ere ba indarrak, ez? Ba, nik ere pixka bat mezu baikorrago batekin bukatzearen, nik uste garrantzitsua dela, bestela txipen puntu baten ere erori gintzazke gai hauek jorratzerako orduan, eta nik uste garrantzitsua dela kontutan ukitzea, ez gerala ez errasmatzen ari. Ja proposamenak mai gainen daudela. Arlo ezberdinetan, espazio ezberdinetan, eta bueno, simplemente proposamen horiek kontutan ukitzea ja, bueno, pues badala aurrera pauso garrantzitsu bat, eta bueno, jaramon egin, kontutan eduki, eta barneratu, eta martxan jartzea, edo martxan jarraitzea, esan da. Bueno, pues, horrekin, bagoazela pixkanaka, nahiz eta, bueno, erronka handia dakago aurretik, baina bagoaz pixkanaka. Thank you.